Bizkotxo bat baneuko, buzkan zuriegaz, ermura joateko gona gorriegaz. Bazen garaia, astoi buruzko hitzetik hortzera bat? Gaurko egoera xelebrea da beraz, penatzen naiz guraso askoren joeraz, jai askoren joeraz, kalean gore Euskadi etxean erderaz. Normala, seguraso batzuk, hala ere ez dut argi zeri buruzko programa den gaurkoa. Bi kopla kantatu baditut. Koplei buruz, uste dut, libururen bat edo atera dutela. Halaxe da, eta gaurko programan, koplari kopla liburuari buruz arituko gara. Horretarako elkarrizketatuko dugu Xabier Berasaluze Leturia liburuaren egilea. Plazaz plaza hasi zenetik bildutako kopla guztien artean 152rekin osatu du liburua. Bertsorik ere ez da faltako Soraluzeko Gabonetako saioa eta Hernaniko bertsolatako jaialdia eskainiko baitizkizuegu. Gaur, koplari kopla Leturiarekin hitzetik hortzeran. Jaialdi hau da azken isatxa bertsolataren sugean, izen ta izan ta errezitalak Hernaniarren klubean. Urtarrila da gimnasioa eta fedea purean, kode berrian jardun gaitezen, berrian baina gurean, ea bertsoa kokatzen diren elkarren latitudean. Koplari kopla izenburuko kopla bilduma ondu du Xabier Berasaluze Leturia pandero joleak. 45 urteko ibilbidean ezagutu eta kantatu dituen kopla bilduma egin du. Ia 5 hamarkadatako lagina, bere letra eta doinu. Koplei buruz kopletan ari gintezke, baina gaur hitzez hitz arituko gara koplari kopla liburuari buruz Leturiarekin. Xabier, zuk zenbat kopla dakizkizu buruz? Jakin nola kantatzeko bat batean, ez zain beste ere, ezango nintzuke 40, baina hemen 154 daude. Orduan batzutan hasiera bai, eta ze kopla dien ere bai, eta hasiera eman ezkeo jarraitzeko mun. Baina hola bat batean kantatzeko 40 egin gatzen ez. Zure bizitzak kopla sorta izenburu bat izango balu, ze izenburu izango luke? Umorea, amodiozko koplak ekarri politia gustatzen daude eta gustatzen zizkit. Eta aukeratzeko jarriko banizu koplak ala bertso sorta bat, ze aukeratuko zenuke? Ni zailen da, joten ez beti koplak. Betzako bertsoak oso zaila dien noski. Baina kopla gauz leku fresko txiki, gauz asko esateko abiliari daukenak bat batean hori ikaragarri da. Baina, gaurko programa osatzen dugun koplari kopla. Ozen. Eskerrik asko. Behar badan jakingo duzue, abenduan 19 barrena komunikazio taldeak bere bilbideari ekin sotxala. Maiabi Ermua, Soraluze Elgoibar, Mendaro eta Debako Euskal Elkartiek bultzatuta, elkarrekin lanian jarduteko autua indabe, eta 6 urteko lan ostian, pasadan ostialian, esan bezala, lehengo alia argitaratu zen. Oinartian, Baiarako herri bakoitzean, herriko alia ateratzen, Planetxin kasuan, pilpilean. Hemendik aurrera, barrena izango da, aztekarixa. Zuek ezagutzen duzu euskarazko kasetaritza, taldian lan eitxean autu honen bueltan zuen iritzia jakineko gonduke. Ez dira beti ondo eskontzen, kasetaritza eta euskera, kondenatuta egoten gara, eta prekarietatera. Aldizkari bat sortzea beti, notiziona da zera, indartzuago izaten gara, denetan denok batera. Kazetaritza nahiko zalantzan dagoen garai honetan,
Ta gehien suak 4-5 lobiren, diruta eskumenetan. Poza hartu dut zuen herriak sumaturik barrenetan. Informazio eta ur ona iturri hurbilenetan. Batzutan naizta irakurtzeko, ditugun berri tristeak, honegiten du gertatzen dena, lehen eskuz jakiteak, eta mesede egin lezake, eskualdean ekiteak, eskelak leidu diario baskon, tabarrenan albistea. Beraz barrenan berrietara ezkero hurbiltzen, gainera herri sentimentua auzogintzaz da murgiltzen. Diario baskon eskela oiek ez bitez joan isiltzen, barrenan berriz hobeda inorrez pada sekula hiltzen. Informazio asko daukanak badauka aski botere, aldatu eta manipulatu, ditzake hainbeste lege, ta gutxikitik gabiltza beti geure aldera mesede, eskara inoiz bozento izango, ta ez dugu izan nahi ere. Bermutetako izketan gabiltz, trampensare sozialean, ta eztakigu sarri ze den da itxi den geure kalean. Informazioa produzitzen da modu artifizialean, nik nahiago dut kazetaria gurutzatzea kalea. Nerea, zu oraindik 2025ean bizi zera. Zen nerea zu urteza iluntzean atera zinan parrandara, eta oraindik etzea bueltatu. Teknikoki 2025ean bizi zera, ze oraindik ez dezu lo egin. Geografiaren punturen batean galdutako rabe batean zaude. Nunbait hor galduta dabil nerea urteza egunetik. Eta alaia, bere lagun mina, 72. orduan ja kezkatuta, bere bila joan zaio. Kalimotxo arrasto bat duzu saietxean, eta tekila rosa botata jertxean. Etorkizun haundi bat etxera heltzean, utzi filosofiak zurita beltzean, ez duzu etorkizunik lo egin ezean, ez duzu etorkizunik lo egin ezean. Baina zer gertako da etxera joan da, nire damu guztiak dinbi eta danba, eta esan duzunakin guztia esan da, alaia ezin da egin tekila edan da, 72 orduko parranda, 72 orduko parranda. Benga ustu azkenengo tekila tragoa,
Zure gibel hori da, jeinua, magoa. Ulertzen dut etzara menpeko esklaboa, 25 izan zen gerraz oparoa, aurten ezin da izan askoz txarragoa, aurten ezin da izan askoz txarragoa. Iazko urtea zen ederra mitoa, naiz eta mundu mailan talka handikoa. Ni asko zobeto nago lehenean itoa, ze urte ote datorta zen neurrikoa. Bada txapelketa bat Euskal Herrikoa, bada txapelketa bat Euskal Herrikoa. Orain etzazu pentsa mesedez bertxotan, ardoaren morea duzula ahotan. Errimak eta oinak ez daude kolokan, dena seguruago nola den besotan, heldu idazu lepotik ta geratu lotan, heldu idazu lepotik ta geratu lotan. Azkenean erungo al nauzu etxera, bihar etorriko zait barrura gainbera, zu entrenatzen hasia baitzaude gainera, baina gaur nire bila zatozen antzera, bihar ere etorri salda eskaintzera, bihar ere etorri salda eskaintzera. Xabier, noiz hasi zinen koplarik, kopla liburua ontzen? Bueno, hau kontu oso zarra da. Ni trikitixa mundu hasi nintzen, 77an, trikitixa ikasten hasi nintzen, horretik. Eta gero ezautu nuen gaina Joseba Tapia eta zenbat jende, ez? Eta ia, bueno, interesatutan egoen genero honetan. Kopla kantatzen orduan hasi nintzen. Eta baita egiten ere. Egiten, baina, claro, nik egiten baldin beno, nahiko kopla txaputzero katatzen ziren, noski, baina, bueno. Eta gero, garai artean, gainea, etzion beste modurik. Handikan ere, kopla batzuk, jaso itxen gendun, ikasi, gero guk erromeritan kantatzeko, izan kostioa, gordetzea, altzango ziren. Ziriburruaietan, nizken papertxo txiki guziaiek, eta koplaiek, maleta zar baten, ganbaran sartu, oin arte, oin urte bat, gogoratu nintzen altxorra hauan duntzegoen, eta zen, ze, kristo, atea behar dut, horraztu, eta horrela zen nintzen egiten. 152 sorta daude, liburu horretan nola egiten da, aukeraketa? Ez da, erresa. Baina, bueno, oso garbi nuken, zenbat berso, zenbat kopla ere, bazartu behar izan gendula, izan nuela. Eta bero, aukeraketa erresa nuken. Nola ni beti egunero idaztet nuna onda zeitzen dut, norekin egon daizen, eta zein deten, oidan apuntentan duken, harrita. Eta orduan, bueno, baita ere ze kopla, eta erresa, nire ganbara hartagun, eta horrazten hasi, antzaren papertxo guztiak, eta, bueno, gehienak sartu ditut. Batzu daude, hor barrun ere esaltzen die, bere doinu dauzkena koplak. Claro, gure diskotan eta grabatu izan du dugu koplak eta musika jarrita, hor daude, barrun.
Liburuan 3 garai desberdin aipatzen dira, zein dira 3 garai horiek? 70 arteko, nola ibiltze ginen garaietan. Eta kopla batzuk badaude, hasiera batez ere, eta baino oso gutxi, laburra die. Baina beste batzuk badaude, adibidez gero ja gu, disko egiten hasi ginenean, ja, bere musikarekin daude diskotan, eta ere hola errespetatu egin ditut, eta hor daude. 3. fasea daia, azkeneko bukaeraka, hasi ginen ere, garaietan, rokarire kinu bat egin genuen, baina baitare koplak kantatzen genuen. Rokakin batea, badaude hor, zenbat trikitixa eta porruz alda, abesten genuenak. Eta, horik ere hor daude. Andoni eta Nerea, demagun 2 gizonezko zaretela. Demagun elkarren senideak. Demagun Andoni aita dela eta Nerea semea. Andoni aita bere ahalak makaltzen hasita laguntza premian dagoia. Ta Nerea semeak sekula izan ez duen rol bat hartu behar izan du aitaren zaintzan. Ze zuen aita seme harremana ez da sekula hurbiltasun distantzia hontan gertatu. Ta badakigu zaintza ez da dena poesia. Gaur ez da falta gaurik, ez da ere egunik, enagoenik zure ondoan zutunik, eta erdi beldurrez ukitzen zaitut nik, gaur arte nekien azalik zendunik, gaur arte nekien azalik zendunik. Ezinik borrokatu edadean kontra, orain pixa parrasta, urrengoan oka. Eneseme maitea, eskuren bat bota, gaur arte ez bezala, premian nagokta, gaur arte ez bezala, premian nagokta. Aita persona hotz bat, harri modukoa, ja ez dut ezagutzen zeintzen ordukoa. Orain bustita izarak, prakak ta burkoa, behingoz atera duzu zure barrukoa, behingoz atera duzu zure barrukoa. Serio hartzen diat, humorez esana, baina gaixotasunak nauka erasana. Bustitako ean gainean etzana, oraintxe damutzen nauk hain hotza izana, oraintxe damutzen nauk hain hotza izana. Gizontasunak dauzka, gailurta lauta da, niri pasatu zaizkit, eman da laugaba,
Oe honen ertzean biok berdin gara, zure ahuldadea neurea ere bada, zure ahuldadea neurea ere bada. Medikuta orakoek zenbat errezeta, baina oean nagok ezinez beteta. Orain iezai ahuldukauen lapuñeta, orain ire indarra behar diateta, orain ire indarra behar diateta. Aurten ongi portatu alda olentzero. Ikatza da egurra eta sua bero, nere etxetik ez da pasatzen urtero, kontentu bisiestotan etorri ezkero. Ta zer eskatzen duzu bisiestoetan? Ba opari pila bata bisiestoetan, baina ez du asmatzen askotan ezertan, ta esaten dida metsegia metxetan. Aurrez, aurtengo asmoak bete ote dira. Egia esan baneuzkan 11 desira, gure herrirantz eta mundurantz begira, baina uste txarrera egin du la gira. Zu ondo portatu alzara besteekin, hori sarri norberak ezpaitaki jakin, bai esango nizuke inozentziakin, baina orain bestei galdetzeaiekin. Andoni, astoa bazina, 74 urteko astoa izango zinake. Bidearen bukaerara iristeko, zure lanbidearen bukaerara iristeko desiatzen azken urteetan. Baina azanarioa beti areago. 73 egin zenituenean, 75ean jarri zizuten erretiroko adina. 75era zoazela, 76ean jarri dute. Eta 76ra inguratuko zara, eta 76 eta 2 hilabetean jarriko dute. Eta gorka da, azenarioa beti areago eta areago, atzerago eta atzerago tiratzen duen politikari esangabedoa gazte. Eta sobera prestatua. Azenaioa mutur aurrean, orain jarri, orain kendu. 74 urte eta eneze atarramendu. Estadu honek behar du eta zuek lanean mantendu. Hori etzenuke esango ez, nere adina bazendu. Aurrera eta aurrera betita bidean ze berbaro. Joan zen urtean erdi erronkan naiz jozen idan hor dago. Segi pixka bat esaten dizut luzaro.
Erreleboa emateko ere astakume gutxi dago. Bere traje eta bere korbata, ze laguntzaile parea, izorratuko dit orain dedan, osasunan ondarea. Segi pixka bat esan besteri, ezote dugu grabea, ta astakume haudegun lanik, sekula egin gabea. Nik ikasketa pribatuetan egin baitut odisea, ta orain tokatu mundu zarrontan gauzak argi ipintzea. Zuk gura duzu denok dakigu eta ez dugu klitxea. 60 utzi ta 1 arte arrantzaka bizitzea. 66 urte orain, erretiro aurrikuspen, segizazute langile finen, bizi modua itxusten. Baina ez dakizu zahar jendek, ze abantaila dituzten. Bistak jetxi zait ta orain ez dut, azenai horik ikusten. Bista jaitsi da eta bidean, gazteontzat ze infarto. Aurrera sozu, baina diozu zabiltzala nahiko txarto. Zuk esan gixan segi aurrera harrapatu behar dalako. Azenaioa oso ona da ta andoni bistarako. Xabier, eta zenbat aldatu da koplagintza 70. hamarkadatik ona? Sekulako evoluzioa eman du, eta liburun garbi ikusten da. Nola hasten izen 70. koplakin, eta nun bukatu de, ez du bukatu, ez dela bukatu noski. Nun gaude momentu honetan, ez? Hasi kopla arrun bat zutik, eta bere momentun ikagari balio zuenak, eta hor da, Muritzen kolezioa adibidez, eta gero 80ko hartan, bersolarikin hasi ginean, beste modu bateko koplak, azaltzen dire. Gero gaurko nien 2000 urtetik honea, gehiago ikusiet, eta 80 hamarkada bai, jungiala olerkari bila. Beste zerbait gehiago. Zu zerk liluratzen zaitu koplatik? Neurri motxean, oso neurri motxean, gauz asko esan behar dira. Eta zailtasuna hor dauke kopla. Bersoa denboa ematizu, eta bukaera dezente bat egitzukin, eta desarrollo bat ematen diozu, zure gaiari. Oso zoragarri da. Eta gero kopla bat besteekin entzita, gai oso bat motatzezu. Eta zu sortzen ari zarenean horrek ematen dizu buru austerik handiena? Bai, klaro, etzea pentsatzen, hasiera nola izango zuen, eta bukaeran nola bukatu behar zuen. Bukaeran.
Adibidez, garai hartan, 60ko hamarkadan, bukatzen ni mutiko eskolan izela Amasako eskola goten nintzen. Maisu frankista bat egin nintzen ginen. Eta egunero, bandera iota, beste da. Horren, kantatu den joan kopla hauek, gure eskolan bazan eskola klasea, aurrera pen motza eta makila luzea. Zein Karal Sol kantatu eskolan sartzeko, gero errosa joa handik ateatzeko. Bi gauz die, baina gauz asko zaten da izea. Eta batez ere kopla politia izatea eta balorea nik hori emateio. Liburu honetan eta Euskal Koplagintzan, Xabier Amurizak zenbateko pixua du? Ba, ikaragarri. Gure kulturan jangoikoa da, kopla mundun. Eta bersotan bai, baina kopla batez ere, guk ezautu gendu nian, bere lana, hortxe 80ko hamarkada hortan, lehenago ezautu bagendun, igual liburu ez izango. Bere koplakin jarraituko gendun eta kitxo. Ez gendun gure lan hauek ez gendun egingo, edo zabalduko. Benetan, suerte hondie dauket, azken, hainbeste tabarra manda gero, launa hondia gea eta erozin gora bera dauketen dira, Xabier, hau dauket, karri. Bueno, Irune, zure burua oso ez du hartzeko joera akaso. Eta askotan egiten dozun jolasa da, bizi izan ez dozun egoera bat, zure buruan sortu, eta normalian nahiko katastrofikoa. Zuk ezaiguzu, 2026ari begira, ze pentsamendu edo ze egiteko gogo dauzkasun, eta gero nintzak bere esperientziaren talaia hortatik filtroa pasako gotxe, eta esango esku zertan geratzen dian gogo eta ideia horiek. Bertso asko maite dut egiz, ta horrekin nik zesare, holtza gainera igotzen gara, 40 bat parez pare, baina traba bat etortzen zaita, minutu erdi bat grabe, saio oso bat pasatu nahi dut, berba bat ahaztu gabe. Berbak ahaztu egiten dira ta ezerrezta pasatzen, nola 46 nila dispersatxo naizen. Kontua dazten bazara ondo, zu bertzo bat eraikitzen, eraikiala joan behar zara, astuak akordatzen. Ta korapillo latza sortzen da, orduan gure barrenean, baina esanak ezin ditugu, bota zuzenean. Nik jakin nahi dut holtza batean, ze egiten den azkenean. Bertso erdian emozioak, oldeka datozenean. Sasoi batean sufritzen nuen, jenteak uste zarren lar, negarrik egin nahi ez eta han, berriz negarregin behar, baina filtroak talotxa galdu, eiten da urtetan zehar, emozioak badatoz lasai egin barre eta negar. Ta naizta negar ta barre egin aldugun holtzan bertan,
hemen guztia ez da geratzen, gure mikrofonoetan. Jakin nahi nuke nola portatu nola ezito lotxetan. Saio aurreko kafean eta osteko zuritoetan. Herri batera ailegatuta bestekin kafe bat hartu, miretsi izan zenituela, aldela disimulatu. Arnaza hartu pentsamentuak zure barruraino sartu, ta ez du bazaude bertsokideak biluzik imaginatu. Badago jendea beti bestelako iritzi bat eduki behar duena. Beti taldeaz pixka bat bestelakoa, matiz bat. Beti esteptiko punto bat daukana, ez? Ezin duena bat etorri iritzi orokorrarekin. Bai bainatarrak. Bai bainatarren nagusi da Alaia Martin. Andoni ez da bai bainatarra, baino bai eoskorra. Ta bere buruari esan dio, lortuko duela, handik edo hemendik, Alaiak, behin behintzat, ados nago esatea. Uztapidek bazuen, kantu handiz dira, bat ona izan bada, hori baserri da, egia aitortuta, alare guztira, oso nabarmen dagon, nere ustez dira, gaurko bersolariak oso onak dira. Gaurko bersolariak oso onak dira. Belaunaldi berri hau, omen da bikaina. Etzazu deskortxatu ainazkar txampaina. Ongi dago maialen, ta ongi egaina. Berriak onak dira bai bueno bai baina. Inorkena unkitzen Salvadorrek aina. Inorkena unkitzen Salvadorrek aina. Maialen lujan bio, egaina Andoni, kun laude eman behar, tipa azkar honi, baina gazteagoen, aukera eskeni, izen bat eta berak, akatsak ipini, bat topa ezaiozu, Alaia Martini. Bat topa ezaiozu, Alaia Martini. Edo nor da printzesa uste eta igela, babai tipa horrek maiz dakarki nibela, baina giratu nahi dut pixkat manibela, naiz bere zale naizen enaizain fidela, tipa horrek uste dut dena dakiela. Tipa horrek uste du dena dakiela. Urte zarri iluntzean, hause da nibela,
jada haundi egin, didazu gibela, ari gera gauerdi, izango da bela, bai bat esan zaidazu, bai bat itzela, rabe bateran igual joango naiz bestela, rabe batera igual joango naiz bestela. Hortako ere baduzu, horren beste glamur, rabe bat nahi zenuke, urtengo azken gaiur. Nola esango dizut bai baina bat, xamur. Urte zarra luze zait ta berria labur, bai esango dizut ingelesez agur. Bai esango dizut ingelesez agur. Xabier, 70. hamarkadatik, zabiltza plazetan. Asko aldatu da plazako jarduna, erromeriak? Bai, beste toki bateak jundie. Dana bezala, musika bezala, edo eta idazteko modu ere, bai, dana aldatu da. Honeako edo txarreako, baina bai kantatzeko modua, eta hemen egokitu inberra aukazu, 70. Edun pesatzen, hola, gaurko nian egongo nintzen, hondikan, esaten bezala, aktibo, ez? Baina, bueno, guia motor zarra bezala gira, eta ez bazu, azkeneko urte hauetan gogorre ematen, motorra gatzen baldin bada, ez da gero pizten. Hola nabil, izan da. Zuri zen ematen dizu plazako jardunak? Etxetik atera, panderoak eskutan dituzula, herri batera joan, hori nola bizi duzu? Ni zoriontzu sentitzen naiz. Eske, beti esaten, eta zeman musikari ere beti esaten, jotzen da honean, ni jendeari aurren jotzen nahi naiz. Baina horretik neonentza jotzen nahi naiz. Eta ni gozatzen nahi naiz jotzen detenakin. Zuretza baldin bazaude egiten olako lana, eta gozatzen jendeari, esaten, joeletu. Beti, irri farrez eta gozatzen nahi, bai, ezke neonentza nahi ez jotzen. Tapietazu, bazaudete nolabaiteko bigarren loraldi batean, sekula pentsatuko zenuen itzuliko zinentenik, modu honetan, hainbeste jende, gazteak zuek entzuten? Ni esaten milagroa dela. Ez da posible. Baina, bueno, ematen baldin bazaio jendeai beha eskatzeuna, eta gainea, ni beti izan duet. Gauza bat, musika mundun, eta beste errotan agian ere, bai, musika mundun beti aldakorra izan bertzeala. Urte batzutik bestea aldatzen jun gauzak. Hola egin dugu. Eta horien berriz, aigea, errekopilazio batzuk egin ditun guztinak, eta aigea ematen, lehengoko kantu haiek, baina horien ja gaude 10 laun holtzan gainen. Eta horrek aukera ematen digu, kantatzeko 3 gozeta, 4 gozeta, aukera ematen digu, haizea sartu ditugu, eta hor sekulako lana Joseba Tapia egin du, horko arreglok eta egiten. Bertsolariek askotan erabiltzen dituzte, zuen doinuak agurretarako edo bertsotan aritzeko. Entzuten dituzunean, zer sentitzen duzuzuk? Zerbaitako balio izan diela. Gari ontan eta antan egindako lan haiek ez. Eta, bueno, mantentzen dien doinuk eta bersok eta kantuk eta mantentzen dien denboran, seinale, zerbait dagoela horren atzen. Zue bostok zenidiak izango zarie. Teiatupe berdinean, hasitxakuak. Baina oso familiarrak ezarete sekula izan. Apenas egin duzue junta izorik, azken urtietan.
Baina, aurten zuen gurasoak jubilatu india eta erabaki dozue borda bat alokatzia Gabon Gaba pasatzeko izaban. Gaur larun bata da eta bertan jarraitzen dozue. Egundoko elurtia dau eta handik ezin mobidu. Zaoste. Bost bakarrik alginen bat ez alda falta. Ai arreban lata. Gaurkoan ere eman behar du galanta. Kongeladorean dago gorpua botata. Elurretan sartuta ezin irten hanka. Familia hau beti gehitxo izan data. Familia hau beti gehitxo izan data. Kanpoan hotz bai baina guk bero odola. Nisutan nagola. Ez dut konpartitu nahi zuekin eskola. Nahiago egitea mendian kirola. Lehenetzen guaia eta gaur egun nomola. Elurrak jango aldu familiko arbola. Elurrak jango aldu familiko arbola. Ta honintzarekin gelan tokatu zait berriz. 10. aldiz. Biluzik irudiak honek ezin igerriz. Gure aita eta ama zoriontsu aurpegiz. Ni kanpora lotara egia esan irriz. Ez dakitze aldatu familiz edo herriz. Ez dakitze aldatu familiz edo herriz. Ez dute zer pintatzen familia hontan. Hobe egon lotan. Ondoari zineten jarraitu bertxotan. Ni jaio ezkeroztik baina bilkolokan. Nik ametxen ezurrak baietz jarri zopan. Gure amak norekin eingo zuen txortan. Gure amak norekin eingo zuen txortan. Anai arreba zarrak ez dabiltza txarto. Gure kalterako. Baina gu bost argazkita pentsa ze marko. Inorrez dago jatorta, inorrez guapo. Danak zozo euren talo txorizota harto. Beti sobra txarrenak gazten entzako. Beti sobra txarrenak gazten entzako. Inork ez du hartu nahi garajeko pala. Bera gardezala. Gaizak erik eiteko balitza ojala. Ni oporretan nago denbora zabala. Igual begiradoa bertako espala. Inoiz izango algera famili normala. Inoiz izango algera famili normala. Konflikto kronikoak nork konponduen fin. Guk konpondu ezin. Nik ez daukat asmorik hau konpondu dadin. Ondo moldatzen gara gure haserrekin. Ateraka kartak eta mailan segi berdin. Bestela onuri edo tramperi hotsegin. Bestela onuri edo tramperi hotsegin. Ta bihar eskiatzera falta zen bakarra. Hori da plantxarra. Hemen norbaitek badu trineo beharra. Ne barreben ondoan nien naiz kaskarra. Ea paralelo nork egiten duen marra. Ametxian kaluzeoikin eingo diot parra. Ametxian kaluzeoikin eingo diot parra. Eta ezin dute zan pentsatzen dudana. Gordetzen zelana. Bihar abentura hau egingo da drama. Nik bizi osoa hola daramadlaztana. Ba honintza kontentu utzi duzu ama. Hasieratik nekien hau da antiplana. Hasieratik nekien hau da antiplana.
hemendik onik ez da inorraterako. Ta onartu beharko. Joño elurra urtuko da urrengo urterako. Nik plano beharen bat nahi nuela nik gaurko. Ez daukat plano berik nik maiatzerako. Honen utziko dugu Gabonzarrerako. Honen utziko dugu Gabonzarrerako. Ez dugu bukatuko aurretik berri importante bat eman gabe. Esklusiba bat. 2028ko urtarrilaren 22. Apuntatu zazue, lehen bailen. Andoni Egainak emanaldi bat egingo du, beken Euskal Herriarentzat. Bere karrerako bertsorik onenak kantatuko ditu, eta beste zenbait sorpresa, akaso. Andoni, kontua da, jakina, beste hirurak ere gazteagoak eta evento zaleak izan, eta badaki dala hor da bizkiola bueltaka, eulia bezala. Ezagit ziur, eurek ere parte hartu nahi duten, beren burua eskaini nahi dutenan agertzeko, Andoniri lagundu nahi dioten, Andoniri idea hori burutik endu nahi dioten, ez dakigu zer, beraiek esango digute, eta Andonik erantzungo du. Bi urte barruko urtarrila da, Euskal Herriaren zita, gure Andoni ikustekotan denok bekera bisita, zu ordurako erretirora, ez altzaude iritsita, utzi da zu holtzara igotzen azenarioz jantzita. Utzi da zu holtzara igotzen azenarioz jantzita. Ene nerea maitatzen zaitut, ezezkoa da alare. Nere lagunak zorionean dira maila onan jabe. Azenario peina jarri dut, lizaso astoan pare. Laguntzaileak hartuak dauzkat bizirik baldin badaude. Laguntzaileak hartuak dauzkat bizirik baldin badaude. Zuk badakizu bekeri buruz, eta bertako epela, jasoa duzu taulkiak jarri, pentsa gerta litekela. Utzi holtzara igotzen eta egiten selfie txepela, eta holtzan jarriko dizut zure 5. txapela. Eta holtzan jarriko dizut zure 5. txapela. Proposamena ederra dugu, ez gaitezela engaina. Ara alaiak eskeni didan orearen tamaina. Periodikutan 5. buruan dula egaina. Zoragarria litzake hori erantzungo det bai baina. Zoragarria litzake hori erantzungo det bai baina. Xabier Amuriza aipatu dugu, baina beste ze bertsolariri egin izan dizkiezu enkargu lanak. Jo Sarasua adibidez, Imanol Azkan hori uste
bintzatu bilik ginenekin, zerbaiten, peña, jabari, beste, baina ez gogatzen, hainbeste daude, baina Patxiku Perurena, eta, bai, bako batzuk. Liburutikan sorta bat kutxun bezala aukeratu beharko bazenu, zein aukeratuko zenuke? Garai hartan, gizon honek gaina idatzi entzun ikaragarri Jose Mari Arrieta. Jose Mari Arrieta, Hernanikoa. Netzako bersolari ikaragarri bat izan da. Eta Amodiozko, adibidez, koplak, gu txapelketan kantatu gendu da, 86 behen azien. Eta da ikaragarri die. Bilintzen paregok, baina bauke beste kopla batzu bat ditu, nire bilatu ditun, usteldu da gure lurra, bioz finari egurra, bizitzen dena lapurra, odol izerdiz lortzen da, hemen lortzen dan apurra. Kulako, bersoa, ni txolindutak edo nintzen, Jose Mario dikin, bersoiek ikusita gero. Hau da neurketa zorua, nik pesetazuk durua, munduntzat gehiago zera, ta jasozazu burua, jainkoa dago dirua, zeru bere ingurua, ate gehienak zabalik ditun giltza segurua. Wow! Sasosakonak. Doinu aldetikan, kopla bakoitzak edo sorta bakoitzak bere doinua du edo sortzeko ere badaude oraindik? Bai, bueno, adibidez, grabatuta dauden gauzak, karo, bere doinua zeukaten, daukate. Gainea, komentatu behar dut, liburun barruz sartu dutela QR batzuk, eta hor jakiteko ze doinukin kantatu behar dien koplariek. Baina beste batzuk, nik egokitutako berso laritik, horik ezakoete doinuik. Eta, bueno, oentxe hain naiz lan hortan, hasi naiz ja. Aber, dauket urte bete, berriz ere zerbait prestatzeko. Baina doinu berrik eta behitut, eta, bueno, gero ikusiko dugu, tarten zeitzen dugun. Doinu berri hoien zai geratuko gara, Xabier Berasaluze Leturia eskerrik asko, eta laster arte. Neizen arte eta hemen gaude. Urte bat bizitzalagin, berritzeko azal adin, tristura poz edo samin. Ta zederra urtarrilaren bia astea Hernanin, 26ari harin astindu edo eragin, alperrik pasa ez dadin. Badoa urte zarran badator berria, badoa urte zarran badator berria, esperantzaren zaldi gainean jarria. Ai oiene gainean jarria, hobea badabedi ongi etorria. Pozez eta tristuraz bihotza betea, pozez eta tristuraz bihotza betea, kantari natorkizu oiene maitea. Ai, oiene maitea, barrura noa eta irikiatea. Idiak marru eta astoak arrantza, idiak marru eta astoak arrantza, Euskaldunen dotea beti esperantza. Ai, oiene beti esperantza, inoiz egingo aldu etxaia mudantza. Urte zarra 52 aste, urte zarra 52 aste, berriak izango aldu beste horren beste. Ai, oiene, beste horren beste. Berdin hilko gerata, diverti zaitezte.